Hurrengo saio honetan lur lehorrera itzuliko gara, ozeanoez hainbat eta hainbat gauza eta ezaugarri ikasi ondoren, eta zehazki landarez arituko gara saio honetan eta baita hurrengoan ere. Landarez eta basoez. Asko hitz egiten da, ez? Landarez, gehien bat zuhaitzez, klima aldaketaz hitz egiten ari garenean, eta zuhaitzek duten balioaz, besteak beste CO2 sortzen dutelako, eta oxigenoa sortzen dutelako eta CO2 xurgatzen dutelako. Baina egia da baita ere, mendira joaten garenean edo ibilaldi bat egitera joaten garenean, mendira, natura ingurune batera o parke batera, oso gutxitan errepatriatzen diegula landarei orokorrean. Agian loreren batean fijatzen gara erleren bat duelako, edo lorea bera polita delako, edo zuhaitz batean fijatzen gara bertan hegazti bat dagoelako geldituta, baina zehazki landareari berari oso gutxitan erreparatzen diogu. Eta hori ez zaigu batzuei bakarrik gertatzen, niri gertatzen zait eta jende askori gertatzen zaio, eta orokortutako fenomeno bat dela esan dezakegu, eta jada izena ere jarri diote, landare itsutasuna. Baina zer da zehazki landare itsutasuna? Zergatik gertatzen da? Ze implikazio ditu, ze ondorio ditu landare itxutasunak? Ziurtatzen dizuet, saio honetan gauza asko ikasiko dituzuela eta harrituko zaretela, seguruenik aipatuko ditugun gauza bat baino gehiok, sonatuko dizuelako eta konturatuko zaretelako zuei ere gertatzen zaizuela. Beraz, ongi etorri, gaur landare itxutasunaz arituko gara. Landarek lurreko biomasaren 80% osatzen dute. Landare hauek basoak osatzen dituzte ez batzuetan, eta horietaz hitz egiten da asko klima aldaketaz hitz egiten dugunean, baina beste hainbat ekosistema ere eratzen dituzte landareek. Eta beste hainbat ekosistemetan azaltzen dira, belardiak ditugu, hondartzetan eta dunetan landareak ditugu, harri artean edo haitzetan landareak daude, hirietan ere topatzen ditugu landareak, ez, zirrikituetatik haztea lortzen duten landare horiek. Lurrazal ia osoa kolonizatu dute landareek eta oso leku gutxi daude landarerik gabekoak, hori kenduta, igual goi mailako mendiak harrizko zea dutenak, edo, baina orokorrean landarerik ez dagoen eremu oso gutxi dago. Aurreko saio batean aipatzen genuen, estralurtarrak lurrera iritsiko balira, lehenengo gauza ozeanoa ikusiko luketela, ez? Ozeanoak lurraren zati handi bat estaltzen duelako, baina bigarren gauza seguruenik landareak izango lirateke, eta pentsatuko lukete, lurra kolonizatzea lortu duten bizidunak landareak direla nagusiki. Baina gizakiok hala ere oso gutxi erreparatzen diegu landarei. Bizidun hauei, landarei jaramonik ez egite hau fenomeno bat da, esan dudan bezala, eta landarekiko itsutasuna deritzo. 1989 urtean definitu zuten fenomeno hau bi zientzialarik, eta haien definizioaren arabera, landarekiko itxutasunak galarazi egiten du inguruko landarez ohartzea, haiek landare hauek identifikatzea, eta baita ere, azken finean, bizidun hauei garrantzia ematea galarazten du. Honek horrela hasiera batean izan dezakeen ondorioetako bat da, adibidez, eragotzi egin dezakela landarekiko interesa garatzea, ez? Biztanlerian orokorretutako fenomeno bat balima da, azken finean landarekiko interes falta dugula esan nahi du. Eta adibidez, kontserbazioan, bioaniztasunaren kontserbazioan, esan nahi duena da, landareek gutxiago kontserbazio ekintza edo
gutxiago gertatzen direla edo egiten ditugula landareei begira, landareak kontserbatzeko. Eta noski, kontserbazio ekintza hauek gehien bat animalietan zentratzen direla. Euskal Herrian ere badago landare itsutasuna beste hainbat herrialdetan bezalaxe, eta hala frogatu zuen hemen egindako ikerketa batek, 2021 egin zen ikerketa batek. Bigarren hezkuntzako ikasleekin egin zen, eta hainbat inkesta eta egin zitzaizkien, eta nahi izan zen kuantifikatu edo nolako edo zenbaterainoko landare itsutasuna zegoen ikasle hauetan. Eta ondorioztatu zen, 60%-arentzat landareak aspergarriak zirela, eta gehienez 7 landare espezie identifikatzeko gai izan ziren bataz beste ikasle hauek. Eta nik uste dut ikasle hauetaz gain beste gizartean zabalduko bagenu azterketa hau nahiko emaitza antzekoak lortuko genituela, ez? Norbaiti galdetzen baldin badiogu ze bizidun gustatzen den zaion gehien, nik uste dut inorrek edo jende oso gutxik esango lukela edo aipatuko lukela landare bat, adibidez animalia baten gainetik. Baina bestalde denok dakigu landareak ze garrantzitsuak diren guretzat eta oro har gure ekosistementzat ze garrantzia duten. Bitxia badirudi ere, landare itxutasunaren arrazoietako bat, behintzat garrantzia duen bat, gizakiaren eboluzioarekin erlazionatuta egon daitekela. Zientzialari batzuk ikertu dute eta diote gizakiaren garuna, gure garuna, landareak ez ikusteko evoluzionatu dela. Landaren morfologiak eta koloreak ez duela gaitasunik azken finean gure arreta bereganatzeko. Eta zergatik gertatzen da, gizakiontzat askoz ere garrantzitsuagoa izan delako evoluzioan zehar, animaliak identifikatzeko gaitasuna izatea, landarez estalitako fondo batean, edo paisaia batean. Guretzat eta gure arbasoentzat baita ere, askoz abantailatsuagoa izan da, animalien siluetak ikusteko gaitasuna izatea, hori paisaia berde batean edo beste paisaia batzuetan, baina azken finean landarez osatutako paisaia batean animaliak identifikatzea. Ehizatu egin nahi genituelako edo animalia horiek gu ehizatu nahi zigutelako, eta beraz babesteko, ez? Azken finean animaliak ongi ikusteko gaitasun hori garatu dugula evoluzioan, eta ez zaigu berdina gertatu landareak identifikatzeko beharrarekin. Beraz, gertatzen dena landareak fondo baten moduan ikusten ditugula, eta guk animaliak nahi ditugula identifikatu edo hor gai izan haiek ikusteko. Eta gure burmuina hori egiteko egokitu da. Gure mekanismo bisuala azken finean ez dago egokituta landareak ikusteko. Eta, arrazoiketa honek zentzua du, hau da, zientzialariek hala frogatu dute, baina seguruenik ez da arrazoi bakarra. Adituek diote, adibidez, faktore soziokulturalek ere nahiko garrantzi izan dezaketela landare itsutasuna garatzerakoan. Eta zergatik pentsatzen duten hau, landare itsutasuna ez delako herrialde eta kultura guztietan berdin garatu. Oda, herrialde batzuetan landare itxutasun gehiago daukagu beste herrialde batzuekin alderatuta. Herrialde modernoetan edo, etengabe indartzen da, kulturak etengabe indartzen du landareak, animaliak baino interes gutxiagoko bizidunak direla edo animaliei beti garrantzi gehiago ematen zaie landarei baino. Eta, ohikoa da adibidez publizitatean, telebistan eta animaliak asko agertzea
eta bereziki daita esan beharra dago ugaztun exotikoak, sabanako animaliak eta tropikoetako animaliak eta askotan ugaztunak gainera. Eta beste animalia batzuei eta landarei oraindik ere jaramono gutxiago egitea. Kontserbazio proiektuetan ere, bioaniztasuna kontserbatzeko proiektuetan ere gutxietsi egiten dira landareak, ikerketa askotan garrantzia handiena ugaztunak dute baita ere, eta gero hegaztiek, baino gehien bat ugaztunek. Eta horregatik, landaren kontserbaziorako bideratzen den finantzaketa 3 aldiz txikiagoa da animalien kontserbaziorako bideratzen den diruarekin alderatuta. Eta horregatik, oraindik ere landare pila bat daude ezagutzen ez direnak, edo haien kontserbazio egoera ez da behar adina ezagutzen, zuzen ere ikerketarako diru gutxi baliatzen delako eta azken finean gutxi ikertzen delako. Honen arrazoia ere izan daiteke lehen arrazoiaren horren jarraipen bat. Azkenean guretzako landarek oso ez diegula kasu handirik egiten eta azken finean horrek aurrera egin du eta beste ondorio batzuk ekarri ditu. Aipatu izan dugu baita ere naturarekiko deskonexioa, geroz eta ingurune urbanoagoetan bizi garela, eta gure eguneroko denbora, egunen zer pasatzen dugun denbora gehiena edo barruko eremuetan pasatzen dugu, eraikinetan, edo bestela gure aisialdia gailu elektronikoekin pasatzen dugu. Azken finean, naturan pasatzen dugun denbora geroz eta murritzagoa dela. Horrek zuzenean eragiten du baita ere landare itxutasunean, landareak ez direlako gure bizitzaren parte, edo ez behintzat parte handi bat. Adibidez, ez dugu ikusten landareek nola sortzen duten oxigenoa eta nola erabiltzen dugun guk, hori ez da begi bistako zerbait, beraz horreri garrantziak kentzen diogu azken finean, eta gure elikagaiak baita ere asko supermerkatutik hartzen ditugu eta ez dugu ikusten, ez da ere elikagai horrek landare jatorrikoa bada noski nola hazi beharra izan duen eta deslotura horrek landaretik guregana iristerako zati hori falta denez azken finean garrantziak kentzen diegu. Baina esandakoa, gehien bat mendebaldeko gizarte modernoaren gaitz bat edo dela dirudi. Beste gizarte batzuetan, gizarte indigena batzuetan, edo landa eremuarekin oraindik lotura estuagoa duten beste gizatalde batzuetan, landare itxutasuna ez da hainbestekoa, eta toki batzuetan badirudi ez dutela landare itxutasunik. Beraz, faktore batek baino gehiagok eragiten du fenomeno hau, landare itxutasuna, baina landarek gure bizitzan duten garrantzia kontuan izan da. Ez dirudi jokabide, jarraitzeko jokabide ona denik, evoluzioan zehar hala egin badugu ere, momentu batean, landareak ez ikustea, abantailatxua balimazen ere, garaiak aldatu dira eta ez da modu egokiena edo behintzat segurenik guretzako onena edo onuragarriena. Eta honek erakusten duena da, urtetan zehar kultura modernoak edo landarei kendu dien garrantzia hori itzuli beharko geniokela edo saiatu beharko garela behintzat, eta horretan hezkuntzak garrantzia handia du. Ze azken finean erreztasun handiagoa baldin badugu landareak identifikatzeko, aurretik ezagutzen ditugun gauzei balioa ematea errazagoa da beti. Eta noski natura eremuetan ahalik eta denbora gehiena pasata
azken finean hor lortzen duzun bizipen horiek eta aberasten dute baita ere. Eta landaren garrantziaz ari garela, horretan ere askotan motz gelditzen gara, haien garrantzia aipatzerakoan, eta badirudi askotan, eta nik ere asko aipatu dut, landareek oxigenoa sortzeko eta CO2 xurgatzeko bakarrik balio dutela, edo hori dela behintzat guri gehien inporta diguna ez. Noski hori erabat beharrezkoa da, bai guretzat, bai lur planeta guztiarentzat, baina landarei garrantzia ematerako orduan, askotan esaten da, esate baterako klima aldaketaz hitz egiterakoan, hori dela, ez, badirudi garrantzia duen landaren funtzio bakarra, edo zuhaitzen funtzio bakarra. Eta askotan basoak aipatzen dira baita ere, eta landareak ez daude basoetan soilik. Ikerketa batek egin zituen kalkuluen arabera, guk sortzen dugun CO2 xurgatzeko landareek ez dute guk uste dugun bezainbesteko gaitasun, edo ez dute hain gaitasun handia guk sortzen dugun haina CO2 xurgatzeko. Fotosintesiaren bitartez egiten dute hau ez, guk atmosferara isuritako karbono dioxidoaren zati bat xurgatzen dute landareek, eta klima aldaketa kontrolatzeko edo gutxitzeko, ondorioak gutxitzeko ahalegin horretan, hori lagungarria izan daiteke, noski. Baina, badirudi, ez dela hainbesterakoa, ez landarek ez dutela hainbesteko gaitasunik. Iragarpenek huts egin dute, ez, hori kalkulatzen zuten edo hori iragartzen zutenek huts egin dute, eta eredu matematikoek aurre ikusi baino karbono dioxido gutxiago ari da xurgatzen landaretza oro har 3 hamarkada hauetan. Hau da, espero zen CO2 hori baina gutxiago xurgatu dutela ikusi da. Eta zergatik, landareak hazi egiten dira karbono dioxidoa bereganatzen dutenean, ez, hori haien ehunak sortzeko erabiltzen dute, eta isuriak, CO2 isuriak areagotu direnez, landare hauek gehiago haziko zirela pentsatzen zen. Hala izan da, gehiago hazi direla dirudi, baina ez espero zen bezainbeste. Beste faktore batzuk ere eragiten dute landaren hazkuntzan, eta horiek ez dira CO2arekin batera handitu. Adibidez, datu hauek jaso dituzte satelite bidez, eta gero ikusi dute landareria globala hazi egin dela, hori da, azken 3 hamarkada hauetan, datuak azken 3 hamarkada hauetan jaso dituzte, baina ikerketa hauetan, eta landarediaren produktibitate datuak jaso dituzte. Hau da, datu horiek erabilita, kalkulatu dute landaretza zenbat hazi den eta etorkizunean zenbat haztea espero den. Beraz, datu horiekin alderatu dituzte karbono dioxidoaren isuria eta isuri horrek ekarritako landareen hazkundea. Eta harreman hau nola gertatzen den ikusi dute. Gero, hainbat eredu matematiko konplexu eginda, aurretik egindako iragarpenekin alderatu dituzte, ez? Aurretik ze pentsatzen zen eta ikerketa honetan lortutako datuekin zer ikusi duten. Eta ikusi dute aurrez egin ziren iragarpen horiek ez zirela errealistak. Eta beraz guk espero genuen, xurgatzea espero genuen CO2 hori ez dutela
ez dutela inbeste xurgatuko. Landareak ezin direlako infinitura arte hazi CO2 xurgatzen. Eta hain zuzen ere, zergatik da hori, landareen hazkundea ez delako bakarrik CO2aren menpekoa. Landarek hazteko beste osagai batzuk behar dituzte, CO2 ez da osagai bakarra. Adibidez, ura edo beste nutriente batzuk behar dituzte, eta horietan eskasia baldin badago, azkenean landareak ezin du hazi bakarrik CO2 gehiago dagoelako. Eta hain zuzen ere, ur eskasia eta nutrienteen eskasiak okerrera egin du klima aldaketagatik. Adibidez, nitrogenoa eta fosforoa klima aldaketagatik murriztu egin da, eremu askotan lurzoruko nitrogenoa eta fosforoa, eta landareak horri gabe ezin du ongi hazi. Beraz, nutriente falta horrek mugatu egin du, badirudi mugatzen ari dela landareen hazkuntza, eta beraz, landarek ez dutela espero zen bezain beste CO2 xurgatu. Beraz, ikerketa honen egilek diote lehenago egin ziren ereduak ez dutela balio, etorkizuna aurresateko, eta landarearen hazkundean CO2 bakarrik kontutan hartzea ez dela erabilgarria. Horren kontrara edo, gauza gehiago kontutan hartu behar direla adierazi dute, esandakoa nutrienteen eta uraren eskuragarritasuna adibidez. Eta honek erakusten diguna da, azken finean asko babestu garela ideia horretan ez, landareek CO2 xurgatuko zutenaren ideia horretan, eta gehiegi babestu garela, ze ez da espero zen bezalakoa. Eta beraz honek erakusten duena da, CO2-en isuria murriztea oraindik ere premiazkoagoa dela, ez delako guk espero genuen bezain azkar desagertuko edo xurgatuko atmosferatik landareetara. Hau izan da guztia gaurkoz, landaren garrantzia zenbaterainokoa den ikusi dugu ez, guk askotan jaramonik egiten ez badiegu ere hor daude landareak, eta ez dute balio soilik CO2 xurgatzeko eta oxigenoa kanporatzeko, beste hainbat funtzio dituzte. Hurrengo saioan honekin jarraituko dugu landaren garrantziaz eta baita ere basoen garrantziaz hitz egiten, eta ikusiko dugu beste hainbat eta hainbat funtzio betetzen dituztela. Hurrengo saiora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.